de asamblearen izenean, martu jaietan, hain ez dinbestekoa den, Ainhoa Lasarteri, aipamen berezia egin nahiko genioke. Dakizuen ez, Ainhoa operatu berri dute. Hainbeste itxaron eta desiatu dugun giltzurrun berria iritsi da. Eskerrik asko, Ainhoa, bihotz-bihotzez. Bandera hauek zuen esfortzuaren isla dira eta arrotasunez esan dezakegu txapeldunak zeatela. Txalo bero bat. Kaixo martutene! Guretzat ore handia da gaurkoan hemen egotea. Duela bi urte ere, Euskotren Liga eta Kontxa irabazi ostean, izugarrizko omenaldia eta babesa izan zen auzotarrengatik jaso genuena. Beraz, nola esango genion ez ezta urtengoan jaiaia hasiera emateari? Demoraldiari ordea, bukaera borobila eman alizan genion Kontxako banderaren lorpenari esker. Bandera, bigarrenez, Donostian geratzea lortu genuelarik. Bueno, Donostian bai, baina zehazki esan da martutenen. Bai, altu eta ilusioz esan daiteke Kontxako bandera martutenen geratu dela bigarrenez.